Eta balorazio hori oso baikorra da. Jendearen erantzuna izugarria izan da. Alde batetik, Landako erakustasoka beteta ikusi dugu eta gune guztietan jendetza ibili da etengabe. Eta bestetik, jendeak parte hartzeko sekulako gogoa erakutsi du. Aurten, aurreko urteetako marka apurtu dugu. Atzo, arratsalderako, 120.000 biziten kopurua jada gainditu genituen Dinikon sistemaren arabera. Gainera, bisitariak gune guztietatik ibili dira. Landako erakustasotatik eszenatokiraino. Horregatik 8 guneak Durangotik edatzeak arnasa eman dio azokari. Onto dijoa eta ikuspegi positiboa eman zazu arren. Bigarrenik, pozik gaudela zetaz aparte, eskerrak eman. Eskerrak eman noski honea etorri da jentetza guztionik. Oandik ez da bukatu, baina osteguneak, gutxixia gomentzan, baina ostiralekoa izugarria izan omen zen, atzo ere jende asko eta gaur ere jendea ugari tabil. Eskerrak noski beraz, honea etorri diren guztiei, eskerrak eman edizkiu baita ere Gerediagari. Gerediagari hau hain ondo antolatzen duelako, aurten bereziki azpimarratu nahi izan zuten argitaletxe ezberdinetakoek komunikazio mailan egin den lan egokia. Eta batez ere eskerrak eman gauza bategatik egin dugu begira. Durango sortu zenean, Durango sortu zen Euskal Liburuaren inguruan. Durango hazi Euskal Liburuak egin zuen nagusiki. Eta gaur askoz ere zabalagoa, zorionez zabalagoa den Durangoko azoka honetan, liburuak protagonismo izatea fundamentala da. Eta protagonismo hori mantendu egiten du. Musika arloan, aurtengo Durango azoka parte hartu dugun guziak, disketxeak, taldeak, elkarteak, naiz eta krisi ekonomiko batean murgilduta egon, gehienak aurreko urteetako espektatiba berdinekin etorri gira. Salmenta aurreko urteekin konparatuz mantendu egin dira, eta kasu batzutan hobekuntzak izanik. Gainera, parte hartzaile gehienak nobedade gehiago eskaini diote publikoari, produktu erakargiagoak. Publikoaren partaidetza espektatibak bete ditu. Aurreko urteetako kopurua antzekoa izan da, ostirarean hoberena izanik.